etxahin, Zuberoako barko zen jaio zen mila zazpieun eta larogeita zeigarren urtean. Etxahun, etxearen izena zen. Etxea bere amarena zen Pierre topeten aita jeloskor zegoen. Pier etzela bere semea uste baitzuen. Hori dela eta oso txartu tratatu zuen semea txikitatik. Etxa ezkontzeko garaia iritsita, aitak gustuko neskarekin ezkontzea galarazizion eta emaztea aberats bat bilatu. Emazte hartu nuen aitaren gustuko. Neronen kontra atera zitzaidaneko. Sesioan jarri familiakoak oro. Gauzak ongi partitu eta gartzelara joan gero. Etxaunen bizitza zorigabea kontatzea topiko bihurtu da Euskal Herrian. Era berean biktima eta eragile izan zen. Familiako giro txarrak eraginda, izaera bortitz eta arriskutsuko pertsona bilakatu zen. Amodiozko krimen bat leporatu ondoren epaitu eta espetxeratua e izan zen. Bere herritik desterratu egin zuten. Santiagoko bidea egin omen zuen bere zoritzarra kantatuz. Euskal Herrira itzuli eta eztei eta festetan koplari ibili zen. Izan naiz Santiago Konpostelakoan, Erroman eta Loreton. Beti jende honen laguntzaz bizi izan naiz ene bidaietan. Orain ere abiatzen bai naiz lengo gisa berberean. Jainko jauna laguna zazu nire behar orduetan. Ez zuen bere lana inoiz argitaratu, Bere bertsoak ahozko tradizioari esker gorde dira, idatzitako kuadernoak sendikoek erre egin baitzituzten. Etxaunen bizitzaren gora jakin nahi dituenak, John Etxaideren Joanak Joan Eleberria edo Jean Aritxelhar irakaslearen doktorego tesia irakurdezala. Aipatu behar da, etxauenen erromantikotasuna ez dagoela gaur egun Euskal Literaturan. Dena dela bere garaikideen ikuspegitik erromantikotza tartua izan da. Bon txamizok patoz erromantikoa ikusten duaren gan, eta etxaunek niaren ezaguera duen poeta dela erakusten digu. Niaren ezaguera hori bertsolaritzaren topikoen bidez adierazia dago. Egia esatearena lehenengo apaldian laburpena egitearena, entzuleen eta kantariaren arteko harremana. Munduan bagara anitz, zori gaiztoko garenak, baina inork ez ditu etxekoak izan, nik bezain krudelak. Alare hamak bost etxetako inordeko ninduen sortua, eta nituenak oroken duta munduz mundu naiz bidalia. Alere, alde topiko horren barruan etxaunek tenkan dagoen mundu bat eraikitzen du. Estilistikoki tenka hori kontraiarpenen bidez indartzen du eta erabiltzen dituen metonimiak oinarrizko bi bertuteren jabe dira. Argitasuna eta basakeria. En urtea nuen joak aulezia. Amak lehor zuen bihotza, bai eta titia ni zehazkati garrasika, bainuen gozea. Amak, nire negarrez, etzuen ardura. Nai zuelarik jainkoak niri deitzea. Etxaun, bertsolari osoa da. Bere teknika, esateko moduan, edo kontaketa erabiltzeko era maizuan, edo suspensean oinarritzen baita. Ez zenen bizitasuna, nabardurei ematen zaien garrantzia, pertsonaien izkerari esaterako, kontuan hartzeko elementuak dira gure poeta ebaluatzerakoan eta batez ere gozatzerakoan.